Eguerdion, azaroaren 20tik abenduaren 4 arte Euskaraldiak batu gaitu. 14 egunez Euskal Herrian egin den erronkarekin. Hor jota fuego egon dira herritarrak, birroleko bat aukeratu ahal izan dute. Aho bizi eta belarri prest bihurtu dira. Erandioko Jado ikastetxera hurbildu gara eta han ekintza mordo bat euskararen alde ari dira egiten. Gaur egiten ari diren ekintza ezberdinetan parte hartzen ari diren gazte talde bat dugu gurekin. Zertan datza? Pues klasera sartzerakoan abesti bat entzun genuen euskaraldiari buruz. Eta horretarako dantza bat preparatu genuen gero. Batean dantzateko umeentzat jai giroan. Ere euskaraldiaren rolak aukeratu genituen belarri prest edo aho bizi izateko. Eta azken ikaste honetan proiektu berri bat hasi dugu, non euskararen historia ikasten dugu. Eta ekintza desberdinen artetik telebista kanal bat sortu dute, Jado Berri. Zer motako albisteak ematen dituzue? Euskaraldiari hasiera emateko Jado Berri martxan jarri dugu guztiok batera. Ikastetxean kontatzeko egiten ditugu ekintzak. Eta horregatik martxan jarri dugu Jado Berri. Euskaraldia, dantzak, jolasak, jado eguna, gauza guztiak. Eta zuen ustez, nola balio dute euskaraldia bezalako ekintzak egunez egun euskararen erabilera albideratzeko? Adibidez, euskararen garrantzia ez ahazteko. Gehiago ikasteko. Bai, gure artean gehiago hitz egiteko edo ume txikiekin ere euskara sustatzeko, ondo pasatzeko, dantzatzeko, abesteko, Praktikan jartzeko. bai. Gure herriko kaleetan euskaraz gero eta gehiago egiten da. Zein arlotan erabiltzen duzu euskara? Lagunekin. Familiarekin. Ikastetxean ere. Arraunean entrenatzailearekin. Bai, kirolean praktikatzen dugunean, pues euskara gehiago erabiltzen dugu orain. Bai. Edo eskolaz kanpoko ekintzetan ere. Bai, adibidez musika eskolan ere. Zeintzu dira euskaraldiaren eraginak zuen bizitzan? Pozik. Ilusioz. Ondo pasatzen. Gauzak egiteko asmoz, motivazio gehiagorekin. Bai. Euskara gehiago ikasten ere. Dantza egiten. Ondo pasatzen, Jolasten. Abaialdi giroan. Aurtengo euskaraldiak berritasun bat dakarre berarekin. Ariketa taldean egin alizateko aukera. Aukera hori, ariguneen bidez gorputzen da. Hau da, euskeraz lasai aritzeko guneetan. Jado ikastetxean ariguneak ere sortu dituzu, ez da? Sortu ditugu. Eskolan txoko batzuk sortu ditugu lasai aritzeko. Bai, solairu bakoitzetan sortu ditugu txoko batzuk euskaraz hitz egiteko eta pasaden egunean hitz egin genuen emakumeak jasotzen duten indarkeriari buruz. Eta nola animatuko zenituzke ikasleak aktibatzera euskaraz aritzeko? Musika gehiago euskaraz ikasten, Jolasak entzuten. haien artean hitz egiten, Beraiekin mintzatzen. filmekin, Bideoak ikusten. Liburuak irakurtzen. euskal youtuberrak ikusten. Bueno, gazte hauekin euskararen erabilera bermatuta dago. 14 eta 17 urteko bitarteko gazteak dira, Jado ikastetxean hainbat ekitaldi antolatu dituzte, euren egunerokotasunean euskara barneratzeko. Gure herrian euskeraz gehiago hitz egiteko, eutsi euskarari. Agur!